gaur berriro aurreko astean bezala Iruñean gaude, aurreko astean burlatan egon ginen bezala dotazioen eske eta naiz eta badirudien mobilizazio hauekin pausak ematen ari direla Iruñaldetik adibidez Ibiboxa egiteko aukera azaldu du Ibarrolak, baina bizilagunok horren beste urte eta gero ez dugu konfidantzarik, gainera Ibarrola minorian dago eta aurrekontuak ateratzeko gehiengorik ez du. Orduan, bai manifestazio honekin, konzentrazio honekin, bai Amaikan izango dugun manifestazioarekin, udalerri ezberdinei eta Nafarroko gobernuari eskatuko diogu dotazioak beharrezkoak direla eta beharrezkoak direla ja. Thank you.